Irujoren eskuak zalantzak usatu eta edertu erantzun du gaur. Iberokoak neurketa utzi du eta markagailuan agindu du, berak ezarri du diferentzia. Bi atzelariek ere sendo ekin diote partidari, Barriolak ongi erantzun du une oro, Xalak eta Zubietak frontisetik urruntzeko egin dituzten ahaleginen aurrean. Etxarrikoak ere joan den asteko ondo eza gaindituta, itxura ona eskaini du neurketa hasieran. Dena den, biko eta hiruko berdinketen ondoren, norgehiagoka hautsita geratu da 3 eta 4kotik aurrera. 9 tanto egin dituzte urdinek jarraian. Xala eta Zubieta markagailua txukuntzen saiatu diren arren, Irujo eta Barriolaren ahalmenaren aurrean ezin izan dute partidaren norabidea aldatu. Barriolak ez du apenas akatsik egin atzealdean eta Irujori ia dena ongi irten zaio aurreko kuadroetan. Azken txanpan, azeleragailua zapaldu dute urdinek eta erraztasun handiz irabazi, 22 eta 8. Gogoz ospatu dute finalerako sailkapena, han zain dituzte Olaizola eta Aretxabaleta. Pertsonalki bapoz ikaragarria, ondinen arten eutxea, eta guain deskansatu eta finala aliketa hauekien prestatu.